Pellorizar, egunon. No, Esteban. Zer moduz? Ondo. Ondo. Bueno, ia, Iñaki Galdosek bazioen, ez da, azigarratu dena hasita, oraindik ere aurreko egunetan pilpian izan ditugun gai horiek, behar bada gaur, bigarren maila batera egunkariek jarri dituztenak, egunkari asko jarri dituztenak bintzat, oraindik ere pilpian dazkagula, eta egia esan ezinbesteko galdera, Partido Popularraren askatasun eta elkarbizitzarako batzorde edo ponentzia horren sorreraren inguruko porrotaren ingurutik. Aukera bat luzerako galdu da? Galdu dela argi dago. Luzerako, espero dezagun, ezetz. Eta argi adierazten dena da, lehenik eta behin, berriz ere, Peperen kasuan eta Soren kasuan berdina esan dezakegu, politikak ez diala Euskal Herrian erabakitzen, politikak Madrilen erabakitzen diala. Atzo ahalegin guztiek egin zituzten salmenta egiteko erabakia bertakoa zela, baina argi ikusten denez Genovan hartutako erabaki bat izan zen, eta horren ondorioz etorri daitezkenak. Nik uste argi ikusten dela honekin da Pepek irakurketa bat egiten dula, nun gero eta baztertu dago Euskal gizartean, gero eta erantzun gutxiago ematen diete tradizionalki eman dituzten mezuekin da proposamenekin, eta zentzu horretan guk horrela adierazi dugu publikoki Arantxa Quirogarekin egindako proposamena aurrera pauso bat zen. Aurrera pauso bat, gainera ausarta jakinik ze puntotatik zetorren, eta horrek etxe barruan izan zezeken sortu litzaken arazoekin, ezta? Eta horrela esan genuen, zoritxarrez, badirudi kalkulak ondo ez zaudela inak, hauteskunde orokor batzuk dauzkagu 2 hilabete eskasean, eta zentzu horretan Madrilek berriz ere bere ikuspuntua lehenesten du, eta Euskal Herriko egoera beti bigarren maila batean gelditzen da. Hala ere, Arantza Quiroga berak, Nerea Llanosek, Marotok ere bai, esan dute Euskal Herria Bilduren errua izan dela atzera egin behar honen arrazoia. Bai, norbait bilatu behar dute errua botatzeko, baina azken egunotan egindako adierazpenak eta adierazpen publikoak asko daude jaso ditzakegu, eta horre ikusten da, beti ere, Euskal Herria Bilduk eskua ireki duela, eta emandako pausoari errekonozitu duela, ez da onartu duela pausoak horrek zaukan ausardia, eta zentzu horretan, bidea egiteko aukera irekitzen zuela. Inun ez da ikusi, zentzu horretan gero saldu nahi izan duten irudi triunfalista hori. Bai, garaipen erabilera bat edo, egin ote zenuten edo. Ez da ikusi, eta, mesua bota behar dute, azkenen beraien erabaki hori, atzera pauso hori justifikatzeko, baina ez du inork erosten mesu hori. Egia da, Asier Arraizi entzun genion, nolait atea irekirik utzi nahi horretan, edo aukera bat, urrengo aukera baterako ate hori zabalik utzi nahi hori edo. Ezakit, horretik itxaropenik egon liteke, beste modulazio itzaso modan dago, beste modulazio batekin edo agian Partido Popularrak beste aukera bat irekitzea. Nik esan dudanean aukera bat galdu dela, baina ez dakit dela luzerako izango den, hauteskunden parametrotan hitz egiten ari nintzen. Agian, une hau ez da egokia, hauteskundeak hor daudelako, ez dakigu ze gertatuko den hauteskunde ondoren, baina beste presio batzuk dira alboratuta egongo dira. Orain espada posible eta hilabete batzu borro posible bada, guk gure aldetik borondate guztia bide emateko, argi daukagulako Euskal Herriko gizartearen gehiengoak horrela ditula. Partido Popularraren proposamen honek, Arantza Quirogaren proposamen honek, ezagitzeatzak horrela esan beharrote dugun, aldekotasunak ez zuen aldetik bakarri, baita Jaurlaritzaren aldetik, jeltzaren aldetik ere ekarri ditu. Eta ezagit guzti horrek azkematen ibilian beste adostasun eremu batzuk irikitzeko bidea ere ekarri ote dezaken, nolabait alako bertute bat izan ote dezaken azkenean Arantza Quirogaren ahalegin horrek. Argi daukagu gauza bat. Gauzak adostua dudenean, edo desadostasunik ez dagoenean, ez da behar inungo mairik. Adostuen artean, ados gaudenen artean ez dago arazorik eta arazoak genditu behar dira, adostasunak ez daudenean, desadostasunak eta sakonak daudenean. Zentzu horretan, guk
orain legebiltzarrean kongelatua dagoen baketa bizikadatzeko ponentzia martxan jarri zenean. Eta beste lantalde bat sortzen denean ere argi izango dugu eta daukagu hasierako puntuak ez diala mankomunak izango, desberdintasunak egongo diela, baina eske hori da erronka, desberdintasun horiek hurbiltzea eunetik eunean ez dira hurbilduko, hor daukagu, ez da, errelatoaren eztabaida, errelato bakarra izan behar den, edo errelato anitzak izan behar den, errelatoa denen desberdintasunak barneatu behar dituen, baina gure prestutasuna da eseri eta desberdintasunetik, diferentziatik hurbiltzerako pausoak egitea. Hori egin daiteke, zalantzarik gabe, orain kongelatua dagoen lantalde horretatik, eta lantalde hori beste batzuek espadute baliozkoa ikusten, beste batetik izan da dira. Gu ez gara traba izango horretarako. Garbi dagoena da, beraz, hauteskundeak igaro arte itxaron beharko dugula gutxienean. Bai, hori nik uste eta argi gelditu dela. Bueno, kupoa da beste gai potoloa. Lehen Iñaki Galdosek esaten zuen ezela ez, hor goian dozkagun gai horien artean, kupoa. Ezakite, ordu batzuk pasa dira, eta irudipena daukat, ezakit gauzak bere honera ote datozen, edo esan genuenaren lekuan hau esan nahi genuke, eta horren ondoren hau esaten ari gara, horrelakorik gertatzen ari ote den. Bai, nik gertatu eiteke, baina nik uste irakurketa egokien behar dugula. Kupoaren eta kontzertu eta Nafarroko konbenioaren aurkako mezuak sistematikoki botatzen dira. Batzutan erdi mailako ordezkarien aldetik, eta beste batzutan oraingoan gertatu den bezala, beste maila batekoa, Pedro Sánchez, beste maila batekoen aldetik. Gero agian atzera pausua emango dute, baina efektua hor dago. Efektua hor dago, eta argi dagoena da, adierazpen horien ondorioz, Espainiar estatuan gure instituzionalizio eredua eta konkretuki konbenioa eta hitzarmena, osea, kontzertua eta hitzarmena, Nafarroko hitzarmena, privilegiotzat hartzen diala, eta horren baitan horrek ondorioak izango ditu. Oraingoan ez dela, berdin da, baina horrek bere efektua izango du. Eta argi daukaguna da, hori egitura autonomikoaren ondorio bat dela. Egitura autonomikoak bere gabezia dauzka, ikusten dugu egitura autonomikoien gabezia nolatan Madriletik behin eta berriz alde bakartasunez hori bai, Espainiako estatuak alde bakartasuna erabiltzeko zilegitasuna eta legez babestuta dago, guk antza ezin dezakegu egin, baina horrek uste ditugu oinarrizko legetan organikoetan babestuta, LOMCE, eta Auzitegi Nazionala erabilita, behin eta berriz guk daukagun egitura azpitik puskatzen edo azpitik desgastatzen aritzen dira eta lortzen dute kupoarekin, konbenioarekin, kontzertuarekin berdin egiteko arriskoa daukagu. Eta argi daukaguna da aukera bakarra, aldebikotasun hori efektiboa izan dadin, aukera bakarra gure etorkizuna ziurtatzeko burujabetza osoa izatea dela, besterik ez dago. Eta helburu hori lortzen den bitartean, aurrekoan alderdi egun hartan, Andoni Ortuzarrek zioen Euskal Herria Bilduri esaten zion ongi etorri foruen eta kontzertuaren eta defensara. Ezakit, alderrotik Euskal Herria Bilduren baitan badago alako bilakaera bat edo defentsa alor horretan egin beharreko bide horretan bilakaera bat? Gertatzen da guk, ongi etorria, independentismora ongi etorria emango genioke, igual tokatuko zaigu esateaz, eta azken hilabete hauetan ikusten duguna hortik ere alderatu dela EJ, baina hortik aurrera horrelako komentarioetan sartu baino gehiago esango nuke guk momentu honetan daukagun eredu autonomikoa guretzako ez dela nahikoa, baina argi daukaguna da hori eskubidea dela eta horrek bermatzen duela momentu honetan dauzkagun egoera batzuk ere bermatzen dituela. Eta horren kontra egiteak euskal gizartearen, euskal herritarron eskubideen eta ongizatearen erasoa izango litzatekela baita. Eta zentzu horretan gu hori parean izango gaitula argi daukagu. Ez dugu planteamentu bat egiten, orain daukaguna baztertu eta beste zerbaitera joatea, baizik eta orain daukagunetik, onartuta daukagunetik eta atzera pausorik egin gabe, beste egoera guretzako garantistago batetara joatea.
Atzo Eusko Legebiltzarrean egoera bitxi bat gertatu zen, justu alderdi sozialistak eskuduntzei buruzko proposamen bat edo aurkeztu zuelako, eta azkenean Euskal Herria Bilduk eta Euskal Herria Jeltzaleak adostuta beste erabateko irtera eman zelako, ezta? Eta hor beste aldarrikatzen zen beste erabateko egoera bat, eta gainera eskuduntzak bete ez izana leporatzen zitzaion beste Euskal alderdi sozialistari. Beraz, ez dakit, alderdik ere hor, badaude jarrera kontrajarriak politikan ikusten ditugunak, ezta? Hombre, kasu honetan, konkretuki atzoko kasuan, guk kritikatzen genuena da, alderdi sozialistak aprobetxatzean nahi zuela, ikuspuntu alderdikoi batetik, Espainiako gobernuak azaldu izana, uda aurretik bertan legebiltzarra onartutako bi lege, etxebizitzaren legea eta frackingaren kontrako legea inpugnatuko zituela, eta sistematikoki PP-ren gobernuak Euskadiko autogobernua erasotzea kritikatzen zuen. Baina historian atzera pauso asko egin gabe, ikusten dugu Espainiako gobernuan alderdi sozialistara egon denean Euskal autogobernuak ere eraso asko jasan dituela, eta adierazten genion etzela zilegia beraiek erasoak salatzen zituzten bitartean, alderdi sozialista berak ere kupoaren kontrako mezuak botatzea. Beraz, nik uste eta agerian gelditu zela, joku bikoitza erabiltzen dituztela askotan alderdi sozialista, alderdi popularrak, eta bertako egoera, Euskal Herriko egoera baliatzen dutela Espainiako botere burruka horretan eragiteko, eta, azken finean, beraien benetako interesa Espainia mailako boterea dela, eta horretarako Euskal Herriko egoera bigarren mailan gelditzen dela, eta erabiltzen dela lehentasunezko beraien helburu horretarako. Oker ez nago bihar aurkeztuak zarete Portugaleten, konsulta legea, esan dezagunez, legea asmoa. Hori da. Ez egite, zer nolako etorkizuna ikusten diozu asmoari, legebiltzarrean ikusi diren giroak edo esanak entzun da? Asmoa bakoitzak bere gunean erroldatzen dugunean ikusiko dugu azkenean zein borondate adierazten duen talde bakoitza. Guk une hori heldu arte, beste batzuen borondateen gain, ze erabaki hartuko duen ez du aurreikusiko. Baina argi daukaguna da, esaten gabitzala, autogobernu osoa behar dugula, esaten gabitzala, burujabetza osoa izan arte, Espainiako borondateren menpe egongo dela, eta horretarako tresnak behar ditugu. Tresna behar ditugu, eta beste guztatzen artean, tresna bat ezinbesteko dena da, Euskal gizarteak hitza eman dezan lege bat. Hori da planteatzen duguna, ez soilik, eremu politikoan eta zer erlazio politiko izan behar ditugun, baizik eta egunerokotasunean ere Euskal Herriko biztanleek beraien gain dauden, beraien gain eragina daukaten gaien inguruan erabakitzeko eskubidea daukatela uste dugulako. Tresna bat aurkeztuko dugu, tresna soil bat, guretzako potentzialia handia daukana, baina egia da tresnak aukera izaten dutela aurrera egiteko, borondate politikoa badago, onartu eta gero hori horretan sakondu eta babestu eskero. Guk tresna mahaigainean jarriko dugu, eta gero eragile politiko bakoitzak ikusi beharko du bere borondatea hori onartzeko eroz. Tresna hori dagoen horretan, eta horrelaxe onartuko balu legebiltzarrak, konstituzionalen amaitzeko aukera handiak dituzke? Konstituzionalean amaitzeko aukerak gauza askotan daukagu. Adibidez, orantxe aipatu ditudan bi lege, etxebizitzarenak eta frackingaren kontrakoak. Hala ere, legebiltzarraren gehiengoak eritzi zuen lege horiek onartu behar ziala, eta hori demokrazia da. Ze egingote duen konstituzionalak etorkizunean, ez dakigu, baina balizko batzuen menpe ezin gaitezke bizi. Guk uste du, guk hemen erabaki behar dugu zer dan guretzat baliogarria, zer dan guretzat garrantzitsua, eta nik uste herri honek eskubidea daukala hori egiteko, eta zentzu horretan tresna hori mahai gainean jarriko dugu.
Hauteskundeak aipatu ditugu eta aurrekoan Rebeka Ubera mentxe izan genuen, legebiltzarkidea, esan dezago, zure legebiltzarkidea, eta berak aurreratu zigun hauteskunde orokor, Espainiako hauteskunde orokorrei begira, Euskal Herria Bilduk barne prozesua datorren astean edo hasiko duela, eta okerreztanago hor modu berrian edo prozesu hori modu berrian edo berrituan egingo litzatekela ez horren arteko moduan behintzat, ezta? Eta tartean kupoak edo desagertuko hoteliraken, alegia Euskal Herria Bildu osatzen alderdiek nola orain artean erabili izan dituzuen kupo edo neurriak edo bertan berak eratuko hoteliraken, ezakit hori horrela izango den? Bueno, Euskal Herria Bildu egunerokotasunean moldatzen, aldatzen den errealitatea da, proiektu bat da. 2011an hasi genuen ibilbidea, orduan 3 eragile politikoekin, egia esan 2 independenteak, eta horrek bere ibilbidea izan du urtetan zehar, ia 4 eragile politikoekin, baina dinamika aldakor baten baitan. 4 urteko esperientzia horren ondorioz ikusi ditugu gauza batzuk hobetu beharra ditugula, eta beste batzuk moldatu ere, eta etapa horretan gaude. Hausnarketa etapa batetan, baina sortutako, erabakitako aldaketa horietako bat da, hauteskundeen inguruan zerrendak nola aukeratu, nola hautatu. Prozesu bat ireki dugu Euskal Herria osoko militantziak aukera izango duna lehenik eta behin hautagaiak aurkezteko eta gero hautagai horien baitan zerrenda buruak zeintzuk izango diran erabakitzeko eta fase batetan gaude, fase batetan ziur aski gerora ere erakutsiko diguna zer hobetu behar den, eta argi daukaguna da, hau, hobekuntza konstantea da, aldaketa konstantea da, beti ere, tradizio desberdinak uztartu, baina tradizio desberdinatik uztartzeaz gain, proiektu politiko honekin bat egin nahi dezakeen hori ere tokia eusteko. Izan ere, badakizu, askotan nola da, mamia eta forma eta mamiak, segun eta gauzak nola egiten diren, azkenean, kupo horik ezpadara biltzen, izenak herri hautatu, aurkeztu, gora eta bera erabakitzen baldin badira eta bozkatzen badira, azkenean alderdi bakar baten funtzionamendua nagusituko litzake neurri batean. Galdera bera sorti doa, Euskal Herria Bildu alderdiago egiten ari da dagoeneko, edo oraindik ere jarrituko du alderdi osatutako jarraituko du alderdi osatutako koalizio izaten, baina koalizio tradizionalki ezautu dugun koalizioekin desberdintasunak izango ditu. Beste modu batera funtzionatuko du, ez da izango, hori da, tradizionalki ezautu ditugun koalizioen modukoa, baina zalantzarik gabe, orain EH Bildu osatzen duten eragile politikook, 4 alderdiok, bere tokia izango dute hor, eta toki garrantzitsua zalantzarik gabe. Tradizioarekiko aldentzia horretan alegina, Podemos atorkit burua, Podemos edo aldugu. Momentu batean, Podemosekin edo aldugurekin, eta bereziki Espainia mailako lehia horretan, lehia berezia izango zuela Euskal Herria Bilduk azaleratu zen, edo plazaratu zen, edo aipatzen zen. Ez dakit hori, momentu honetan, lehunduago ikusten duzuen egoera? Nik uste, lehiarena egia esan, eta konkretuki, ez da, EH Bilduk eta alduguk izango zuen lehiarena. Zen lehia gainerako alderdi guztiekin ere, noski. Baina mezu konkretu hori bideratu zen. Guk ez dugu nabaritu bereziki lehia, beste batzu baino lehia gehiago izan dugunik, eta gero orantzean ere ez dugu nabaritzen gehiago izango dugunik. Zalantzarik gabe, gauza batzutan adostasunak ez ditugu izango, beste batzutan hurbiltasunak izango ditugu baita, eta edozein eragile politikoekin bezala erlazio batzen marko dugu. Adostasun gehiago izango ditugu, ez da, PP edo Ciudadanos bezalako alderdi batzuekin konparatuz, baina beste gauza batzutan nahi desadostasun batzuk izango ditugu. Benetan, bere egunean ikusi genuen, ez da, mezu hori botatzen zela, lehia bizia gurekin izango zela, baina guk ez genuen somatu, eta gerora ere ez dugu uste hori horrela izango denik. Azken baten, eremu berdinean ote zaitezketen, eta jende batzuk beraz, bazalantzan batera zein bestera jo, botu utila esaten den hori edo, botu eraginkor horren araberako boturik emango teluketen,
Euskal Herria Bilduren kaltetan. Abertzaletasunaren hildotik ere berdina esan dezakegu EAJ-arekin. Esan azkenean bakoitzak bere eremua dauka, baina ez da izaten eremu finko bat. Eta nik uste eragile politiko guztien asmoa izaten da, eremua gero eta zabalagoa izatea, noski, identifikazio baten baitan eta irizpide batzuen baitan, baina gero eta eremu zabalora iristeko asmoa izaten da, eta lehena oroago, inguruan daukasunekin, kompetentzia bat izaten da, baina egunerokotasunean. Ez zaitut oso beldur ikusten beraz duguren kompetentzia horrek. Azkenean guri dagokigulako gure lana egitea, eta ondo egiten badugu, Euskal Gizarteak, Euskal Herriko gizon eta emakumeak bere babesa emango dute. Eta ez badugu ondo egiten, ez digute emango, baina beste batzuek egiten dutenaren arabera funtzionatu behar badugu gaizki gabiltza. Gure solaskidei tartea egin dizaiogun, ze minutuak horraxe doaz korrika batean. Ia, nahi zenetik, Luismi? Bai, egunon Pello Irizar. Aipatu duzu, galdera baten inguruan EH Bilduren egitura epe labur ertainera eta ez dakit horretan sakondu dezakezun, ze azken boladan egon den planteamendu bat izan da fronte zabala sortzearen proposamena, ezta? Eta, orduan, fronte zabal hori osatuko da, ez, horrek ze suposatuko luke, zuk aipatu duzu, koalizioa da alderdiak hortxe jarraituko dutela, baina ez dakit hori batzuk zalantzan jarri zuten ala ez, ea zerbait sakondu ezakezun horren inguruan. Sakondu gainekoa bakarrik eta ze izango den oinarriekin egindako eztabaida baten ondorioz izango da. Eta hori oraindik egin gabe dago. Hurrengo hilabetetan egingo den gauza bat izango da, beraz aurreratzea ezin esaten duena agian ez delako izango, ezta? Baina fronte zabal izena bezala erabili da, fronte zabal, egitura konkretu batzutan, edo esperientzia konkretu batzutan, eta lehendabiziko esperientzia Uruguaien izan zen, Pepe Mujika fronte zabal, Pepe Mujikaren alderdia fronte zabal horren parteide da, baina fronte zabal bezalako esperientziak mundu mailan toki desberdinetan daude, eta modu desberdinetara eratuta. Guk argi daukaguna da, Euskal Herria Bildu bera proiektu politiko bat dela, proiektu politiko bat, lau eragile politikoen tradizio desberdinetatik elikatzen dena, baina argi dagoena da, tradizio horiekin ikusterik ez duen, tradizio horietatik ez datorren pertsonak ere badaudela proiektu horretan lanean eta proiektu hori babestu nahi dutenak. Eta horientzako ere tokien bar da. Beraz, nola artikulatuko garen, nola funtzionatuko dugun, eta ze papel izango duen eragile politiko bakoitzak, eta eragile politikoetatik datorren jendeak ere, hori erabakitzeko dago, beste gauza batzuen artean, oinarriek eztabaidan eta adostuko dutelako. Baina argi daukaguna da, koalizio tradizional batetan, alderdiek bere parametro konkretuak esate dituzte, funtzionatzen dute modu konkretu batean, eta gu hortik haratago joango gara. Beste gauzatzen artean, jakin badakigulako pertsonak daudela, jakin badakigulako ez, egunerokotasuna ikusten dugula, pertsona daudela, proiektuaren parte nahi dutela izatea, baina agian ez duten nahi izan, eako sortuko alternatibako eralarreko militante. Orduan, toki inbarzaie denei. Edurne. Bai, egunon Irizar jauna. Bueno, gai ezberdina daude, baina nik ere nire galdera ere pixkati Juanmik egin duen koalizioaren egitura eta bakoitzaren paperaren hortikan aritzen hausnartzerre. Egitura sortzen ditu dirudinez beraz jakeminak eta morboa. Bai, kuriosidadea. Ez, egia da, berak esan du askotan EAren papera edo koalizio hortan pixka zalantzan jarri izan dela. Eta nik gogoratzen dut uda garaian ere, eta kildako baten inguruko omenaldian, sortukoak ez egotearen inguruan polemika sortu zela EAJ eta EAK atera zuelako aurpegia, sorturen ez egote obra justifikatzeko. Eta hori zela eta ni ere egon naizen zinegotzi ardurak izan ditut, azkenengo hauteskunde hauetarako, eta nio naizen udaletxean ere, EH Bildu eta han EAko ordezkaria ziren, zenbat gai sorturentzako gogorrak edo komplikatua ziren gaietan, beraien ez dakit aurpegia ematen edo azaltzea beraientzako defendigaitzak edo defenditzeko saiak ziren gai horietan ea zela aurpegia ematen zuela. Eta horren askotan sortu zait galdera hori, zer da, zein da EAren papela EH Bildu horren barnean.
Zatezu denen tradizio politikotikan elikatzen dela. Zenbaterainoko elikadura ematen dio eak edo zertan elikatzen da, zenik geroz eta sortu gehiago ikusten dut EH Bilduren. Nire impresioa da, kanpotik eta nire esperientzia politikotik ikusita, eta tokatu daizkidan eztabaidetan EAK hartu duen paperatikan abiatuta. Hori galdetu nahi dezur, ze leku dauka EAK, ikusten dudan ez nik askotan, pixka da, sorturi gauzak errestearena edo aurpegia jartzarena. Nik lehenik eta behin ez da, hasieran konsiderazio bat egin duzu, esan ez, etaren biktima baten omenaldira sortu ez dute. Baina sortu egon zen. Sortu egon zen, ez da, egia da, gero edabideen bitartez modu interesatu batean horretara joatea izan zela helburua, baina sortu egon zen. Eta nik uste dut gainera, mesederik ez janiola egingo Euskal Herriari bake prozesuaren baitan, ez da, azkenean egunerokotasuneko titularra ero portada izan behar bada, ekitaldi honetan sortu dago, ero bestea ez dago, nik uste dut hori baino borondate gehiagorekin eta eskuizkoltasun gehiagorekin jokatu behar dugula. Hori bat. Bigarrena, erantzuna oso erraxa da esaten diozen hori, galdetzen diazun hori. Ikustea daukazu, eta oso erraxa da, ikustea daukazu, bota ezagon, 2005ko ekinbide politikoan, momentu honetan Ezkerra Abertzalea zena, programa politikoan, dinamika politikoan zer egiten zuen, eta zer egiten zueneak, eta egun, Euskal Herria Bilduk, 2015an, 10 urte geroago, zer egiten duen konparatzeko, ze ibilbide jarraitu duen eta ze funtzionamendu mota daukan. Zalantzarik gabe, EAK nola funtzionatzen zuen orduan eta EH Bildu nola funtzionatzen duen gaur, desberdintasuna daude, nik esango nahi zuke desberdintasun are gehiago daudela, Ezkerra Abertzaleak 2005an nola funtzionatzen zuen eta gaur nola funtzionatzen duen Euskal Herria Bildu. Beraz, nik uste dut ibilbidea badagoela, moldaketa bat egon badagoela, eta hor ikusten da bakoitzak ze aportatzen duen eta ze bidein duen. Bueno, itzeniteke luzen. Bai, asko, baina ez da, Iñaki Itzko. Ez da debate bat, ez? Bueno, egunon, Urizar jauna, ni Arantxa Kirolaren gana itzuliko naiz. Legebiltzarkidea ere bazara, ez? Eta, bueno, duela 14 egun politika orokorreko osoko bilkuran Asier Arraizek adierazpen batzuk egin zituen bakegintza eta berrazkidizkidetzearen inguruan. Eta, bueno, Asier Arraizek berak atzo Euskal Irratian esan zuen bezala, Arantxa Kirolak soilik heldu zion Asier Arraizek ateratako ari, ez? Eta gero ordutik ona, azken egunetan, azken asteetan, sortu da horrelako zera bat, Arantxa Kirolak emandako urratsa, gero atzera pausua. Nik legebiltzarkidea ere bazara, buruzagitzan ere bazaude, gustatuko litzaidake jakitea, ziur aski ezetz erantzungo didazu, baina ea egon den, ez dut esango sukaldeko lanik, baina Alderdi Popularraren eta zuen arteko elkarrizketa horrelako zaik, nahi bestela oso zaila egiten zait pentsatzea horrelako urrats bat eman duela Arantxa Kirolak horrelako gutxieneko elkarrizketa batzuk gabe, ez? Beraz, hori gustatuko litzaidake jakitea, egon den legebiltzarkidean horrelako harreman berezirik zuen artean, bai Asierrek urrats hori emateko, Asier Arraizek, eta baita ere Arantxa Kirolak Asier Arraizek hasitako ariari tira egiteko, ez? Beraz, ez dakit jakinen nukea zerbait egon den hor, eta nire ustez oso positibo izango litzateke, esan nahi dute, baina zerbait egon den edo? Arrazoi dakazu, ez da egon. Ez da egon, baina nik horrek uste dut adierazten dula, nik ez naiz ausartzen benetan PP-ren barruan ze hausnarketaren ondorio bezala erabakitzen duten aurrera pausua egitea. Susmo batzu dauzkat, agian susmo batzu denok dauzkagu, ez da, baina hori beraien eskutan dago azaltzea, baina bai esango dizuana da, EH Bilduk ere eskaintza hori egiten duenean, eta konkretuki Asier Arraizen ahotik, zentzu horretan horre adibidez erantzuten dut aurreko galderari. Nik uste, eta ikusita ze jatorri daukan da ze ibilbide egin den Ezkerra Abertzaleen barruan, ulertu dezakegu, uste dezakegu, ez da horrelako eskaintzek tradizio historiko baten barruan bere arrazoak sortuko dituela. Baina hala ere, planteatzen da, pauso hori hemen behar dela. Pauso hori hemen behar dela, beste gauzatzen artean,
herri honek behar duelako gatazka behin-behingo zistea. Eta horregaitik egiten da. Gero, egia da, irakurketa hori ere nik entzun dut beste edabide batzutan, ez da, ziur aski azpitik akordio batzuk egon zela, baina ez da egon. Eta erantzuna egon zenean PP-ren aldetik, automatikoki erantzun horri baiezkoa esatea onartu zen, jakinik ere gero bakoitzan etxe barruan, modu batera beste batea, horrek arazoa sortu ditzakela, baina egoerak eskatzen digula, bizta gainetik izatea eta erantzun positiboa ematea. Bueno, amarra jota dauzkagu, berarakoan albisteak izango ditugu. Azken galdera bat, Artur Mas izango da Kataluniako presidentea? Katalanei erantzun marko diogu, baina nik uste nik irailako 27an izan nintzen, eta nik bai somatu nuena da herri bat martxan, herri bat konbentzitua, independentziarako ateak irekita zeudela, eta nik uste eragile politikoek, behintzat prozesu horren alde daun eragile politikoek, erantzukizunez jokatzen jakin behar dutela, eskuzabaltasunez jokatzen jakin behar dutela, eta hortik aurrera beraiek erabakiko dute. Baina, hau, horrelako arazo desberdinagatik, eta ez nijoa alde batera bestea botatzen, oztopatzen bada, Kataluniako herriak ez die sekula barkatuko. Masengan jarria dago fokoa, masengan jartzen dute fokoa. Batzuk horrela jartzen dute, gero ikusi ditu. Behin da berriro, hemen aurrean egunkari hor daukagu horrelexe ari dena, eta badira beste komunikabide batzuk horretan ari direnak ere, hemendik begiratuta behintzat, mas aktibo egoki bat bezala ikusten duzu, ala oztopo bat bezala? Ni etzai gustatzen besteen etxean sartzerik erabakiak hartze orduan, osea, nik errespetatuko dut hartze dutena, nik uste dut egia esan pertsonen baitan ezin daitekela arazoa egon, eta daukadan esperantza ero da katalanek normalean zentzu handiz hartze dituztela erabakiak eta horrengoen hartuko dutela. Ez noa ni baloratzera, zen eta gauza batzutan, benetan esatezu, gauza batzutan positibo batzat ikusten dut, baina batzutan negatibo batzat. Orduan, baloratzera ez nijoa sartzen. Nik uste beraien erabakia dela, eta hartuko dutena, ondo hartuko dutela, eta guri errespetatzat tokatzen zaigu. Pello Urizar, amarrak eta ez dakit zenbat, amarrak eta lau edo bost edo ez dakit zer diran, batira, denbora pasata, baina albiste egiteko egin dezaiogu, baina bakizu, hemen atea zabali dagoela, eta laster batean itzeteko aukera izan dezagula. Mila esker, beste bat arte. Gero arte, zuekin belaxe naiz, orain albisteak, Xabier Usabiaga.